Lehen proiektua aurkeztuko duten, proiektukin hasiko gara, aurkeztuko den lehen proiektua Betax izango da, ikusmen urritasuna dutenei laguntzeko proiektua Manex Agirrezabalaren eskutik. Zurea da hitza, Manex. Barkatu. Mikrofonoa nun dago, barkatu. Bai, aurrera. Egunon. Bueno, Betax. Berak esan duen bezala, Betax da ikusmen urritasun duten pertsonei laguntzeko. Ideia da, gaur egun ez, badare itxuntzat baliabide desberdinak, makilla, txakurra, talako gauzak, baina gure ideia da betorreko batzuk sortzea, behientzat izateko errixau eramateko, begitan jartzeko, taula, eta baliabide desberdinak emateko. Beketa horreko geukiko dituzte, kamera batzuk baien inkrustauta, eta horiek jasoko dute informazio bat, nun pasako dan inteligentzia artifizial batetik, eta esango die zedauken bere inguruan, zenbat pausota edo metrota dauketen, eta horrez aparte jakingo dute, ahalko dute itzein betorrekokin. Nahi dutela joan, hemendik plazara, betorreko kalko die esan, hemendik eskubita eta horrelako gauzak. Gaur egun dare itxu asko, dakigun bezala ez, 39 milioi pertsona, holako zerbait mundu guztien. Eta hori, guk nahi deguna da beste baliabide bat eman itxuntzat, ez dana makilla edo txakurra nun esforzo gehiago dan, makillakin badakigu daudela lurren zulok eta hola, esaten digutenak badaola zebrabide bat eta hola, baina betorrekokin ezenun ezerrin beharko ibili bakarrik. Hori esaten una, alditu, halko du ikusi zer da zure ingurun, pertsona bat, semaforo bat, badakigoin semaforo egiten dutela zarata, baina herri guztietan ez dute egiten. Orduan, ez badute egiten zarata, betorreko esaten die berdea tal pasa, edo gorria automata ez pasa. Eta ez dute wifi beharko. Izango da mekanismo bat, inteligentzia artifiziala eta betorrekokin. Hori, balio erenskiak izango die betorreko batzuk nun kamera aldute izan aurren eta atzen, eta albotan, beraz, izango dia denak konektauta, eta halko du ikusi, entorno guztin. Zorreak abazi joz, eta etortzen badan horret atzetik, ez ez ikusten, baina betorrekoek ikusiko dute. Beraz, esango dizute, atzen daukezula. Gero, gure helburua da, itxuk dienei edo ikusmen murriztu dutenei, ematea laguntza bat, eta ikustea dena, errexago, ez ukitza bildurra kalea ateratzeko, eta horrela, eta bizi lasai egiteko. Gure aliatu posibleak, ikusi ditugu aliatu posible batzuk, nun 11 iten du lan ikusmen urritasun duten pertsonekin, eta igual, interesatu dezakeie, Nvidia dala software iten dituzten enpresa bat, ez? Mondragon unibertsitatekin itzein deu, guainik ez dea aurreak ajun pausuka, baina itzen dugu behaiekin, aldula... Susto. Bale. Bueno, hementsi dakazue Kai, hau da Kai, 3 minutuak igarotzen direna ateratzen den robota, zuek ere orain badakizue Manexek susto pixkadere agian eramandu ez duen oso ondo ulertzen gertatzen zen, baina tira. Jarrai dezagun urrengo proiektuaren aurkezpenarekin, Domotela izena du, luxuzko hotel automatizatua da, Erika, June, Nora, Amaiur eta Laiaren proiektua, zuen txanda. Hasi zu zenean, Kaixo. Bale, ez dakit noiz azten gana.
Bueno, bazenekien zenbat kontaminatzen duen hotel batek urtean zehar? Bataz beste 15 milioi ur litro eta 2 milioi kilobatio argi kontsumoan. Auto elektriko batek munduari 300 buelta emango balizkio bezala. Harrigarria, ezta? Kaixo, gu June, Amaiur, Elaia eta Erika gara, eta arazo honi aurre egiten laguntzeko zarautzen domotika eta energia berriztagarriak erabiltzen dituen hotel bat sortuko dugu, Domotela hotela. Esan duen bezala, energia berriztagarriak erabiltzen ditu. Eguzki plakak, energia eolikoa eta energia sortzen duten gimnasioko instalazioak. Adimen artifiziala izango da gure proiektuaren oinarria. Zerbitzu gehienak automatizatuta egongo dira. Honela, logelako argiztapena, temperatura, txekina, txekauta, logelako zerbitzuak eta beste hainbat zerbitzu mugikorretikan kontrolatuko ahalko dituzte bezeroak. Langileen lan baldintzako betzeko baita ere domotikaz baliatuko gara. Adibidez, horretan erabiltzen diren garbiketa produktuak eta arropa zuria Julen robotak garraiatuko ditu. Orga batean eman behar ezik. Gero, gela zerbitzuaren lana Fernando robotak egingo du. Berak emango ditu bezeroen gelatara, bezeroen bazkaria, faria, gosaria eta bar. Eta azkenik, Carmelita robotak bezeroei ongitorria egingo die hotelean eta beraien maletak eramango dituzte beraien geletara. Hoteleko jatetxe, spa, gimnasio eta parkina baitare domotizatuta egongo dira. Baina honek ezin gaitu iparra galtzea eraman, gizarremanak oso garrantzitsuak dira, horregatik zerbitzu guztietan harreman pertsonalizatuagoa ere izango da. Hau honela, gure izaera juridikoa kooperatiba izango da, ekonomia sozialekin lotutako balioak oinarri ditugularik, gizarremanak balorean jartzen direlarik eta barne demokrazia sustatzen delarik. Euskadi mailan berritzailea gara hotel domotiko eta energia kontsumo arduratsua sustatzen duena. Turismo teknologikoa jasangarria izango da gure merkatu segmentua eta eremu honetan aukera asko dago, beraz aukera zabalak ditugu. Baina guzti honek hasierako finantzazio handia eskatzen du. Kanpo inbertsioren beharra dugula badakigu, baina horrelako proiektuetan erakundeen laguntza jasotzen dira, eta horretan gabiltza. Finanziazioaz gain, ingurukoekin lotura mantentzea ezinbestekoa da, eta Zarauzko herrian txertatu gara, gure zerbitzuak herritarrentzat ere irekiak egongo dira, eta herriko erakundeen turismo estrategian lankidetzan egongo gara, bere ekonomia sustatuz. Barne antolakuntzari dagokionez, sistema parte hartzailea erabaki dugu, eta gutaz gehiago jakin nahi baduzue, gure webgunean daukazu informazio guztia. Hirugarren proiektuarekin goaz orain, Etxe Txoko izena du, Valeria, June, Aritz, Ainitze eta Julenen proiektua da. Kanpin ekologiko jasangarri bat izan nahi du. Aurrera. Kaixo, Gueko Txoko gara, eta gaur gure proiektua aurkeztuko dizuegu. Badakizu Espainian turisten 199 turismo jasangarria hartzen duela, gu horren alde gaude, eta horregatik eskaintzen duguna da naturan eskaintzen diren aisialdiko jarduerak. Politika jasangarriak eskaintzen ditugu, urak kudeatzen dugu, zaborrak kudeatzen dugu, eta plaka solar batzuk ditugu, nahi dugulako izan energetikoki autonomoak. Badakizu Euskadik urtean 6,6 milioi zabortona sortzen dituela, horretatik 400.000 tona esportatu egiten dira Espainiako beste erkidegoetara. Gu horren aurka gaude eta sortu dugu hondakin kudeaketa berezi bat. Gure hondakin kudeaketa prozesuak dauzka ontzi batzuk, ontziak ditu sensore batzuk
egiten dutena baliabide eta hondakin guztiak handik sartzen direnak identifikatu eta bakoitza bere tokian jarri eta kudeatu eta birziklatu. Horretaz gain, jasangarritasun jarduerak egiten ditugu, baita tailerak ere. Gu kooperatiba bat gara ekonomia sozialaren balioak oinarri ditugunak eta inguruko erakunde, elkarte, bizilagun, artisau eta merkatariekin lankidetzan arituko gara. Horrela, turismo jasangarri bat lortu dezakegulako. Proiektuaren zailtasun handienak teknologian adituak diren laguntzaile bilatzea izango da, baita ere finantzazioa, baina honen alde esan behar dugu geroz eta kontzientziazio handiagoa dagoela eta erakunde publikoen bila gabiltzala. Ea sorte dugun. Gure kanpainaren antolakuntza organigrama honetan ikusi dezakezue. Aire libreko turismoa modan dago eta honek aukerak zabaltzen dizkigu. Gure bezeroak turismo jasangarria eta lekukotasuna balorean jartzen dute eta horregatik gure aisialdi eskaintza bertakoentzat ere irekiak izango dira eta gainera hornitzaileei ere jasangarritasun printzipioak jarraitzea eskatuko diegu. Nork esan du teknologiak eta jasangarritasunak ezin dutela bat egin, gu horren adibide izan nahi dugu. Eta horretarako naturarekin kontaktuan egongo gera, bertakoekin harremana sustatuko dugu eta bertako ekonomia bultzatuko dugu. Hori lortzeko gure aliatuak adimen artifiziala eta teknologia izango dira. Kotxoko, kanpin teknologiko ekologikoa. Zatoz gure gana. Bueno, urrengo proiektua eztialdi da. Eztialdik eskapada virtualak eskaini nahi ditu. Araitz Aldalur, June Herrera eta Irati Muñoz zuen txanda da. Seguraski zuetako askok bidaiatzea gustoko duzue. Imaginazazue hori ezinezkoa izatea. Jende askorentzat hau errealitate bat da. Ekonomia arazoengatik, limitazio fisikoa, denbora faltarengatik, inguruaz disfrutatu ezin duten jendea inguratua gaude. Eta bada garaia hortan fokoa jartzea eta aurre egiteko. Eztialdia gara eta turismoko bi ikasle gara, Araitz eta June, eta teknologia berriarekin sortutako tur virtualak eskaintzen ditugu. Euskal Herriak leku baregarri asko ditu eta nahi dugu pertsona hauetan murgiltzea. Horretarako, VR betaurrekoen bitartez tur virtual batzuk sortu ditugu. Gainera, gaur egun hain garrantzitsua den adimen artifiziala gehitu diogu chatbot baten bitartez. Horrela beraiek galderak baldin badituzte, erantzuna edukitzeko aukera izango dute. Gure negozioaren lehenengo fasean udaletxarekin itunba sinatuko dugu, inguruko turismo bulegoetan gure zerbitzua eskaini ahal izateko, batez ere mugikortasun murriztua duten pertsonentzat. Bigarren fasean, marketing estrategian zentratuko gara eta inguruetako hotel, enpresetako langileekin eta ospitaletkin kontaktuan jarriko gara. Hasieran Euskal Herriko paisai buruzko turrak egingo ditugu eta geroago espezifikoak izango dira. Ospitaletan dauden aurrei jolasparkei buruzko turrak eskainiko dizkiegu. Gure izaera juridikoa kooperatiba bat da. Bi ikasle soziokooperatibista gara, non bertan lan egiten dugu eta kapitala aportatzen dugu. Gure gutxieneko kapitala 3.000 eurokoa da eta ekonomia sozialarekin lotutako baliabideekin ditugu oinarriak demokratikoak, laguntza, autolaguntza eta bar. Eta erabakiak demokratikoki egiten ditugu zeren biak pesu berdina dugu enpresan. Ingurune aztertu dugu eta miako adorra osatu dugu, gure enpresaren aukerak, mehatxuak, indarrak eta ahuleziak identifikatuz. Azteko aukeretan esan dezakegu konpetentzia gutxi daukagula eta baita ere turismo jasangarria sustatzen dugula. Jarraian mehatxuetan gehien kezkatzen gaituena, hasiera batean bezero gutxi edukitza izango zen eta baita ere burokrazia. Bestalde indarretan irisgarritasuna sustatzen dugu eta baita ere gure bezeroi atentzio pertsonalizatu bat ematen diegu. Eta azkenik ahulezietan teknologiarekiko daukagun menpekotasuna. Organigrama bat egin dugu eta gure enpresa 3 departamentuetan banatu dugu. Teknikoa, administratiboa eta marketingekoa eta gutako bakoitza batetaz arduratuko da.
Gurekin harremanetan jartzeko emaila duzu eta baita ere webgunea informazio gehiagorekin. Eta Alejandro Dumasek esan zuen bezala, bizitza liluragarria da, soilik betaurreko egokitatikan ikusi behar dugu. Eskerrik asko. Bueno, azken aurreko proiektua aurkeztuko dugu orain, Social Guide izena du, autismoa dutenei laguntzeko tresna teknologikoa izan nahi du. Inigo Kaltzada nahi duzunean. Gaur egun, 100 pertsonatik bat Aspergerra dauka, hau autismoaren atal bat da. Gaur egun Euskadin, 22.000 pertsona izango lirateke hau. Zergatik, Euskadin 2,2 milioi pertsona bizidea. Hau jakin da, 22.000 pertsona hauetatik, 85% ez do inoiz lortzen beste pertsona batekin harremanetan jartzea. Nik hau ondo dakit, zergatik ni espektro horren barruan nago. Ez dakit zuetatik norbaitek noizbehinka harremanekin arazoren bat eduki duen, ez inor? Ze ondo. Bueno, hemen dia arazorik handienak eukitzen dituztenak pertsona hauek. Azkenean, ansiade, frustrazio eta arazo handik eukitzen dituztelako. Gainera, hau jakin da baita, beraiek ere ez dakitela ondo hartzen seinale, hitz egindako seinaleak, eta honek azkenean lortzen du isolamendu soziala. Hau, lortzeko guk lagunduko dieu, azkenean smartwatchakin eta hola, bakigu pultsazioak eta hola jakitea, orduan zuk bakizu bere sentimenduak gutxi gora bera nola dauzkan nerbiok ez, eta azkenean laguntzen dio gidakin eta hola, sartu aurretik edo txarla bat euki aurretik, laguntzen dizkio gutxi gora bera, konversazioa nondik eraman eta abar. Horrela, gehien bat, 4 puntu hauekin gehien bat lagunduko diogu. Orduan, laguntza virtuala emango diogu, lehen esan doan bedala, esan da, hemen dijun edo hor dijun, konversazioa, autorregulatzeko nervioso ikusten bazaizu edo lokesea, konversazio batetik atera ondoren jun komunea eta lagunduko izu audiokin edo hola, ariketak egiten. Gero, entrenamendua chatbot bidez, azkenean beste pertsona batekin zuk entrenatzen zea hitz egiten, aislamentua lortu gabe. Eta planifikazioak jartzen dizkizu, hola zuk zure eguna hobeto eramateko. Eta hemen, fabrikan lan egiten badezu edo zein lekutan lan egiten badezu, lagunduko lizuke. Eta honek teknologia erabiltzen dituena da IA, automatizazioa eta denen integrazioa. Adibidez, smartwatcha edo telefonoa. Honen abantaiak azkenean bizitza kalitatea hobetzen do. Informazio gehiago nahi bazute, hor daukezu e-maila edo esatea zute eta harremanetan jartzen ga. Eskerrik asko. Azken proiekturako oraintxe ikusiko duzu uxuek antifaz batzuk emango dizkizuela, esker urrengo taldeak eskatu du mesedez antifaz horiek jartzea, beraiek aurkezpena egin bitartean. Proiektuaren izena Vision Cook da, ikusmen murritza duten pertsonei lagundu nahi diena, Naia Zumeta eta Itxalso Salsamendiren proiektua. Aurrera. Kaixo, gu Naia eta Itxaso gea, bi integrazioko ikasle gea, eta lehenik eta behin antifaza jartzeko eskatko izugu, o bestela behik izteko ez balima daude nahikoak, eta pentsatu momentu batez, istripu baten ondorioz, itxu gehatzez zeatela. Nola mugituko zeinateke zure herritikan? O nola ingo zenun kirola? Edo nola remandutuko zeinan?
nola sukaldatuko zenun? Bueno, Xanti gure irakaslea da, eta egoera hontan aurkitu zen dala urte batzuk, eta bueno, guk soluzio bat nahi genion jarri horri, eta hortako Vision Cook sortu dugu. Bueno, hasteko hemen arazo bat ikusi dugu, dala mundun 36 milioi pertsona itxu diala, eta horietatik 18.000 ikusmen urritasuna dakate Euskadin. Adibidez, lasarte oso bat. Honek aukera batzuk ikustea eramate gaitu. Alde batetik teknologiak ja existitzeiala, eta beste alde batetik badaudela prototipo batzuk honei gerturatzeianak, baina oraindik ez diala guztiz irisgarrik. Gure balio proposamena alde batetik da pertsona hauei segurtasuna ematea, autonomia pertsonala sustatzea, erresilientzia eta gehien bat bizi kalitatea hobetzea. Beste alde batetik magia edo honen atzean dagoena, alde batetik teknologia chatbot bat sortu nahiko genuke, vitrozeramika hobetu ahal izateko, eta beste alde batetik braileko kit bat sortuko dugu, vitrozeramika hau pertsonalizatzeko. Nori zuzenduta dago alde batetik esan bezala pertsona itxuei eta ikusmen urritasuna daukatenei, baina beste alde batetik esan bezala edozeinek heldutze geanen itxu gehatuko bagina guk baita beharko genuke, orduan hemengo edozeinek halko genuen erabili. Ezagutu zuen gure taldea. Gaur egungo egoera eta etorkizuna bi aliantza inditeu, alde batetik Miele eta beste alde batetik Koprezikin, eta Mielek adibidez bere vitrozeramika bat utzi digu eta hasi gea prototipatzen, hasi gea behidatzen nola aldeun gure chatbota honekin konektatu eta esan bezala pertsona hauen bizikalitatea hobetzen. Hainbat bilera iten egon gea. Gero, garapen jasangarritasuneko helburu hauekin lotzeu gure proiektua, eta azkenik esan nahiko genuna da, zuen laguntza behar deula. Eskerrik asko. Badirudi epaimahaiak dagoeneko erabaki duela norden irabazlea, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Sustapen Ekonomikoko eta Proiektu Estrategikoko departamentuak, eta bai Euskarari elkarteak elkarlanean banatzen duten sari honetarako, Elujarreko itziarrere izan dugu epaimaian, baina nor jasoko ote du 2.000 euroko laguntza, Beta X, Domotela, Etxe Txoko, Estialdi, Social Guide edo Vision Cookek. Hemen, mesedez, holtzan nahi ditut Amaia Txukarro eta Unai Andueza, zuen esku izango baita irabazlea iragarri eta saria ematea. Bueno, nik bakarrik esan mila esker parte hartu dezuten guztioi. Proiektu berritzaileak ikustea beti da ona, eta baita ere kostatzen dela ona igotzea, esplikatzea, eta oso ondo egin dezute denek, beraz, mila esker. Eta unairi utziko iot zatia sari honan. Lehenik eta behin Amaiak ondo zioen bezala zoriona da nahi bai. Ez da erresa gure igo eta bakoitzaren proiektu hori ondo defendatzea eta ziurrenikan nik usten dut bai Domotelan edo eta Ekotxokon hartuko genukela, alojo hartuko genukela eta opor batzuk pasatuko genituzkela, nola ez bideiatuko genula, baita ere Estialdik proposatu digun bidei guzti horredanetan, eta nola ez aipatu dian beste 3 proiektuak dagoeneko nahiko genituzkela gauzatuta ikustia, bai Beta X, bai Social Guide BA, edo eta Vision Cook, bai, hainbat eta hainbat pertsonen laguntza bide izango liakelako. Zaila inda, ez da errezain, 6 sari auki bagenitun, bai? Guztio emango genizuen, bat hautatu beharra auki dugu, eta nik usten dut batipat proiektuak auki dezaken inpaktua dela eta zenbait pertsonei eman lekieken laguntza medio, proiektuak ambizio bat badulako ziurrenikan gero akotatu egin beharko dugu eta gauzatzeko aterrizatu egin beharko dugu, baina proiektu guzti horrenatikan Beta X izan da hautatu dugun proiektua. Eskerrik asko.